Argazki honetan nire familia dago. Agurainen gaude, nire gurasoen herrian. Ni argazkiaren ezkerrean nago, txakurraren ondoan. Txakurra 3 deitzen da. Handia da, baina zintzoa da. Nire ondoan Miren dago. Miren nire ama da, eta oso emakume alaia da. Zuhaitzaren aurrean Jose dago, nire aita. Gurasoak jubilatuta daude, baina ez dira inoiz geldi egoten, oso aktiboak dira biak. Joseren aurrean Irati dago, gure alaba. Irati oso ondo moldatzen da Aiton amonekin. Joseren atzean, Zuhaitzaren ezkerrean, Unai dago. Unai Iratiren neba txikia da. 3 urte ditu. Eta Unai eta Mirenen artean Josep dago. Josep nire senarra da, eta katalana da, baina oso ondo hitz egiten du euskaraz.